Uste handikoak gure herriaz. Ontza liburudan itxiera, izan da albiste azken aste pare hontan edo, eta gu itxiera horren aitzakixan edo albiste horren aitzakixan Donostiara etorri gara, ontzaren itxiera baino, hasieri, ezta, martxan zela jarri behin jakinguran, izan bere proiektu horren hasieran, Oñatiarrak eusen, eta alamenean ditute bi, Ramon eta Ester. Zuk esan dezun bezala, 82an lauk ireki zuten, lau sozion artean ireki zuten, baina lauretatik lana egiten zuen bakarra Anton zan, Antona Paulaza. Arazo ekonomikoa zeuden, etzan saltzen behar beste, eta Antonek esatezun pixka zuzentzeko behartzala implikazioa, eta beste hiru bazkide zeuden prest bere lana zituztelako, aparte unibertsitateko jendea zen, eta Antonek Naizun soziok. Eta bertan lana itxia, eta implika itxia, eta bultzakada bat emutia honi aurrera urteteko. Eta Oñatin hasi zan, implikatuko zan jendearen bila, eta gu... Eta zuek entoko egin, eta... Usu ertau. Eta arraskero, hementxe, zuek bi urte ibidia. berandu hau hasi ginen, eta 84tik, gaur arte, ni jubilatuta nago, bi urte jubilatu nintzen, baina, hemen gaude. Honek funtzionatu baldin badu lau hamarkadetan, lau hamarkada pasetan izan da, taldea eta implikazioa, eta talde lana, gutxienez, hirua pertsona finkoak tiraka, ez. Eta gero bi urteetan. Eta ez dugu asmatu hori osatzen, ez. Eta gero langile talde polit bat eukitia be, kontrola egiten dauena, irakurtzen dauena, bezeruakin gure antzera, azkenean eskola txikitxo bat sortu dugu hemen, ez. Antonekin hemen egon garienok, nolabait bezerua gerketan da minan, edo galdetu iten dau, beraiekin berbait iten du, egon zaie laurden ordu 20 minutu eta bezeruak, dia, epa, ez dakiz zer, zemoz, hau, eta pitimat hori. Asko izenakin gainera, ez da, aurtu zai, eta bai. Ez da Oñati bezala, Oñati baina, hau ere azkenan herria handi bada, eta urteak egon ala. Baina, referentzia puntua da. Hoi da, karo. Gauza honetako bat gure lanak hori izan du, ez? Jente pile bat ezautu du. Pixkat egon behartzea. Ez irakurri bakarrik, ez? Hainbat informazio, kritika, pixkat. Eta gero, bezeroak berak ere informazio asko bat izu, pixkat antenakin egotea da, bertan lanean da kanpo bat. Eta hori da, eta fan etorriko informazioa da. Askotan, niri behintzat, jendeak hemen, bezeroak eman izan didaten informazioa oso baliagarri izan zait, beste batzuei emateko. Gero, liburua gomendatzeko eta, neuke irakurri izan ditu liburu asko, bezero batek izan didalako. Etortzen dira ona, bezero batzuk, nik baino askoz ere gehiago irakurtzen dutenak eta askoz ere gehiago dakitenak, ez da, orduan, pixkat antenakin egote hori oso importantea. Norbera pikasi, eurek ematea. Ez que pikimat hori da, datorren jentiari arreta eta hori, eta kaso egin entzun. Berriro Oñatira bultatuz, bai izan gehan ikusten dut pixkat, Oñatiar ez dut esango guztientza, baina referente bat edo Donostin, ez? Hainbat lagun Donostira etortzen zianean, hemendik pasatzen zian, kaso egitea gutxinez, ez? Epa, agurketara. Eta baita geure saiatu izan geha Oñatiko liburuak hemen salgai aukitzen, ez? Bai. Guk beti apologia egin dugu geure Oñatiartasuna, ez? Bai. Nik uste dut alegin handia izan duela, euskarazko liburuak eukiten, eta irakurtzen bai, Euskadi Irratia, entzun izan da Goizero. Momentu honetan dago pertsona bat euskaraz egin ez duna plantillan, baina nik uste dut
gure trajektoria guztian, danak, azken momentuko hauken duta danak euskaldunak. Ordan ez da bakarrik euskal literatura zaindu, guk hizkuntzari importantzia handia eman izan dugu. Irakur esan dut, aurretik egundako elkarrezta batzutan zuek, liburu den da bai, baina topaleku edo juntaleku be izan zala garai baten, ez da? Bai, garai luze baten gainera, ez? Gentia tabernan, batzu tabernan geldituko zian, ez akordaitxe, tabernan gelditu biharrian. Bueno, ez dakin horretorreko da, huelta bat ikutean nahi, liburu dendan, bai, dendan. Eta esaten bueno, bale, eta bai, talkartu itxezian. Eta gero, pasaiten dena da, zu bezero batekin edo berbaiten gauzenian, onduen beste bat dau, entzun iten dau, eta batzutan bezeroak aholkuak emuten doztie beste bezero batzuei, eta guri, oso, orduan bada, topa izan da, eta handiokan bada. Nik uste dut batez inpuntuala dan jendearekin gelditzeko oso lekoa proposa liburu denda bat, ez? Taberna baten bakarri batzutan ez zaude oso eroso, ez da? Liburu dendan, liburuak ojeatzen, nik uste dut batez ere inpuntualekin, baina, edozen egin. Garai baten, zineko jende asko tortzen zen. Idazleen esan dezuna, hori urteetan, harreman politia sortu izan ditugu, batzukin, beste batzukin, ez horre idazleen artean bordeak badaude. Atxaga etorte izan asko garai batean, ni atxagakin geldik akordaitzen naiz, Xavier Letebe oso txekua esan hemen, eta gero ingo gaztiape, en fin. Oñatiarra, itziar ugarte, Itziar bebai. A ber, eske oin izenak ahaztuko xat, eta ez togura gezke geldiketia, baina... Eta gero, idazleak, oso, gaina azkenean hainbatekin lagun eitezea, ez da? Amistadea sortuko da horrez? Antxon, Olariaga, bai, Antxon. Oso maitea dugu etxe honetan. Bai, karo, gero, arkaizkan hori asko, baina, batzukin harreman asko zuzenagoa beste batzukin, baina. Arzaiuz be ametxere etortzen da, eta, Ander Izagirre. Ander Izagirre, hombre, beste, etxekua, hori etxekua. Ez, pasatu batzuk gertukoa dira, gero... Ibon, zela da, Ibon Martin. Bizi izan ditugu, hainbeste urtetan normala da, ez ba. Adibide bezala eskaerana da, ez? Eskaera garai baten eitezian telefonoz titulo. Astean egun bat hartzen zen, papeletekin, tituloz. Gero, fasa etorri zen. Fasa iruditu zitzaigun bere momentuan... Sekula gaurrera pena, ez? Kriston inventua. Gentiak ez dakiz zer dan fasa. Gaur eguina asko ez. Nik usten dut izan ginela Donostin, eta Gipuzkoan suposatzen dut, interneta... Ez interneta, ordenadorea sartzen lehenengo liburu denda izango gaina. Gogoratzen ez elkar baino lehenago izan zela. Ja, bitu. Bai, hasi ginen Valladolidko batzukin. Bai, enpresa batekin programa bat zuten liburu dendetarako eta... Anzan ginen ikastea. Orduan, prozeso guztia, telefonoz astean behin eskaera gehietik pentsa gaur egun. Eta kopuru bat, oin, zenba liburu egon leken? Jo, ez. Ez. Baina aletan, aliak, 2008an, fandan urtean, aletan, nik usteo 51.000 eta piku liburu saldu dira, aliak, Saldu. Saldu, hemen badauz 5 euroko liburuak, eta 20, 10, ez dakit. Eta 50 eta 60 eta Ni los cuentos de la vieja inda, atrebiko nintzake esaten. 50.000 ale, egongo jala, ez titulo, 50.000 ale nik esango nuke badaudela. Bai. Eta tituluak? Bai. Erdixa baino gehiago, zegoenak. Baina, cuentos de la vieja, Bai, 5.000 ataz. 15 da 30 izan daiteke. 15 titulo, 30.000 ale. Takit. Gurako gen, ez dakit ze pasaukoan, baina liburu denda bezala jarraitu eskeo, kriston poza hartuko gen. Bai. Bai eta... Bai, baina gero, bai, liburu denda jarraketan badau, bai, baina espadako honek gaur, eta ez du izango, esentzia hau... Nortasun hori. Baina niretzako naiz da txino bat jarri edo liburuak naiz da beste erabateko liburu den nahi izan. Bai, izatea liburu den da bat, ez? Nik kriston poza hartuko nuke, liburuak egoten jarraituko balute. Hori bai. Baina, a ber, ze pasatzen da. Ikusiko. Bai, ikusiko. Inoiz ez da jakitean zen etorreko da, edo nor joko dauen atia, edo zer. Orduan, gu hemen gauz, guk esan du, bota du, saldu... Hala ere bai garbi nahi dugu guztia,
bueno, neria izaizkit iristen, bueno, batek lenguan oinatin, ja, itxi dezue. Bai. Itxi ez duen, liburu den da, saldu arte, edo tratu bat egon arte, berdin jarraitzen aleginduko geha. Hori garbi utzi behar da, ez dagoela itxita. Ez, atia ere dago eta ikusi dozu SWP, kajapila bat fan da etorri xen da bitzera. Eta liburuak. Ordua, bertan liburuak. Ba, talde balanian beba dago, ez da jarraituko dago eurak. Bai, gaina ezin dugu itxi, ez bada saltzen, hor diruak daude tartean, langileen indemnizazioak, dago kredito bat, eta orduan garbi daukagu saltzen ez bada, guk jarraituko dugula. Orain arte bezala lanean, alegintzen behintzat. Bai, karo, eskezin da. Bai. Eta orduan hori. Eta gero suertaiken denean, espero suertaitia, salmenta edo dana dalakua, denpora baten orduan enteroko zaibe salduta dauela edo aber zer, biako da hau dana antolaketan. Ez dakit. Bai, nahi, gaina ordenatua izango da. Guk ordenatua. Hori, banatzaileak konfiantza osoa dute gugan, komentau dio nola izango da, ez dela, ez dugu itxiko egun batetik bestea. Itxiera ere, tratua egonda ere, denbora batekoa izango da, eta bueno, eta orduan hori jendea jakina ere hongo da. Nik uste dut, saiatu gariela 40 urte honetan gauzak ondo itzen, eta kaberia be, ondo ingo. Bentsat, intentzin horrekin. Zain you maite